Bai, egun on guztioi eta ongi etorri eta eskerrik asko gaurkoan ere deialdiari erantzuteagatik. Donostiako udaleko euskara zerbitzuaren bete beharra egitekoa bada besteak beste, Donostian euskaraz bizitzeko baldintzak bermatzea, euskararekiko atxikimendua sortzea eta baita ere hau guztia elkarlanean gauzatzea. Gauzatzea ez soilik udaletik, baita ere gizarte zibileko erakundekin batera. Eta horrexegatik atera dugu hemen aurreko argazkia, hori nahi dugulako adirazi. Eta euskaraz barra ekimenak bete-betean bat egiten du 3 helburu horiekin. Euskaraz bizitzeko baldintzak jarri, atxikimendua sortu eta gainera hau elkarlanean gauzatzea. Eta euskaraz barra ekimena honen helburua da, besteak beste, merkataritza eta ostalaritzan euskaraz aritzeko guneak identifikatzea eta bereizgarri honen bitartez identifikatzen ditugu guneak non langileek euskara ulertu edo hitz egiten duten. Ekimen hau abian jarri zen 2022 urtean, eta abian jarri zen Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua eta euskararen erakunde publikoen aldetik. Eta hasieratik Donostiak udala beti egonda presente ekimen honetan. Besteak beste gainera Donostia ere izan zen proba pilotu edo pilotajearen udalerrietako bat. Eta hasieratik egon garenez, ekimen honetan gaur egun Euskal Herrian gera establezimendu gehien identifikatuta dituen udalerria. 150 udalerri daude ekimen honetan, Donostia horietako bada eta gu maila gorenean gabiltza. Onartu beharra dugu ere, guretzako ekimen hau ez dela berria. Hauxe marka berria da, Euskal Herri osoan ikur bateratua dugu, baina Donostian dagoeneko existitzen zen ekimen hau. Hemen ere euskaraz deitzen zen, eta guk ere identifikatuta geneuzkan merkataritza eta ostalaritzan euskaraz lasai, aritzeko, lasai hitz egiteko espazioak. Eta hau nola egiten dugu? Oso modu naturalean gauzatzen dugu, bisitak gauzatzen dira, hiriko merkataritza eta ostalaritza establezimenduetara, hauekin elkarrizketak izaten ditugu, azaltzen digu zer dan ekimen hau, zer baldintzak bete behar ditugu, eta gure emaitza izan da, egun Donostian 1.456 establezimendu ditugula ikur honekin. Kopuru majoa da, eta gure helburua izaten da, urtarotik urtarora, jakina, kopuru hori handitzea. Eta esan bezala, bisitak egiten ditugunez, udazkenean berriz ere helduko diogu, bisita horiei gauzatzea. Hiriari begiratzen balin badiogu, Gros eta Amara berri dira, ikurrau gehien topatuko ditugun auzoak, eta honen zifra adierazgarriare bada, 1.400 establezimendu horiek ia 6.000 langile batzen dituela. Hau da, 6.000 persona dauzkagu, gutxi gora bera jendaurrean, identifikatuta euskaraz hitz egiteko eta euskaraz hitz ulertzeko gaitasunarekin, barkatu. Orduan, honek baita ere burura zerbait ekartzen diguta da, pensatzen duguna, baino askoz ere establezimendu gehiago daudela hirian euskaraz lasai aritzeko, eta bestalde, jakina, merkatariak eta ostalariak bat egin behar dutela, aktibatu egin behar direla, baino hiritar bezala guk ere bat egin dezakegula kanpaina honekin geure jarrera proaktiboarekin. Eta hemen 2 baldintza bete behar dituzten merkatari eta ostalariek, kanpaina honetan bat egiteko edo kanpainari erantzuteko, bata da bertan dauzkaten langilek euskara ulertu behar dutela, eta bigarrena da lehen hitza beti euskaraz esan behar dela. Baldintza horiek betetzen baldin badira, kasu honetan euskaraz barra ekimenean bat egin dezake merkataritza edo ostalaritza establezimendu horrek. Eta hau ere komunikatzen jarraituko dugu esan bezala udazkenetik aurrera. Eta denbora bat pasadanez ikurrau hirian dagoela eta martxan jarri zanez ekimena, bai erabaki dugula, elkarlanean, oraingoan ere, ikusgarritasuna emateko eta marka hau indartzen jarraitzeko, ekainean zehar portxak banatuko direla ikurra daukaten establezimenduetan. Beraz, 5.000 bolsa izango ditugu eta bezeroek aukera izango dute, joan eta bolsa bat jasotzeko. Beraz, labur bilduz, honen helburua da, esan bezala, euskaraz bizitzeko baldintzak bermatzea, elkarlanean gauzatzea hizkuntza politikak, eta zergatik ez, eta hau ere esan beharra dago, merkatari eta ostalariei ere, zerbitzu hobeagoa eskaintzeare baliatzen die ikurronek, besteak beste, bezero direnei, zerbitzu hobeagoa emango dietelako, euskaraz ere emateko gai badirelako, eta horri pentsatzen dut, fideltasuna eta gune edo enpresa horien alderako ere izango dela, aldeko ere izango dela. Eta gauza guztiek ere horiek ere euskara egiten dute.
Eta horietan ere, sakondu eta azpimarratu behar dugu, geure hirian arlo sozioekonomikoak eta bereziki merkataritza eta ostalaritzak pixu esanguratsua eta nabarmena daukatelako. Ez dakit galderarik dagoen, edo gaztelaniaz esan beharra dago. Printzipioz nahiko argi genizu da. Bai. Bai. Vale. Bueno, pues como decía, está dentro de los objetivos del Servicio de Euskera del Ayuntamiento de Donostia el implementar medidas para poder garantizar poder vivir en euskera, el conseguir una adhesión hacia el euskera y también el realizar todas estas políticas lingüísticas en conjunto, no solo desde el ayuntamiento, también con la sociedad civil y sus organizaciones de forma coordinada. Y la iniciativa Euskaraz // lo que nos ayuda es a cumplir esos tres objetivos de una muy buena manera. La iniciativa Euskaraz // lo que pretende, su objetivo es identificar todos aquellos establecimientos de hostelería y de comercio en los que se puede hablar con tranquilidad en euskera, puesto que tendremos atendiéndonos a personas que entienden o que pueden contestarnos en euskera. Esta iniciativa se puso en marcha en el año 2022, gracias a la colaboración y de la mano del Gobierno vasco, Gobierno de Navarra y al resto de instituciones, y Donostia siempre ha estado desde el principio participando en esta actividad, lo que hace que Donostia sea el municipio donde más adhesión hay a la iniciativa Euskaraz // Son 1.456 los establecimientos que tienen el identificativo, que engloba a casi 6.000 trabajadores y trabajadoras. Esto nos hace ver que en Donostia hay muchos lugares donde podemos ser atendidos y podemos hablar en euskera tranquilamente, y eso también hace que como ciudadanos, ciudadanas, nos podamos implicar también activamente en esta campaña. Lo dicho, sobre todo lo que buscamos es poder encontrar espacios donde poder hablar tranquilamente en euskera, para los que saben y también para los que están aprendiendo, que es importante. Consigue también que las políticas lingüísticas se realicen en conjunto, sobre todo desde la perspectiva del ámbito socioeconómico, puesto que la hostelería y el comercio conforman un gran conglomerado en la ciudad y atraen a muchas personas. Y bueno, también hay que resaltar que cuanto un servicio se da mejor, se genera mayor fidelización, y creo que el euskera ayuda a que el servicio también sea más completo, puesto que el cliente pues recibe el servicio en el idioma que él ha escogido. Y bueno, estos son los objetivos y, lo dicho, en otoño seguiremos visitando diferentes comercios y establecimientos hosteleros para que este identificativo de la ciudad pues vaya conquistando mayor espacio, mayor presencia. Y bueno, sí quería agradecer aquí la presencia de las personas que nos ayudan a que estas iniciativas también salgan adelante. Galderarik ez badago, eskerrik asko berriz ere, gerturatzagatik. Placer bat.